Mikel Uzandizaga Eulen Nuk taldeak bigarren urtez atera du emakumezkoen taldea afizionatu mailan eta bigarren lasterketa duzu gaurkoan errepidean behintzat Espainiako kopako bigartza sari nagusi honetan. Nolako taldea aurkezten duzu aurten? Bueno, bigarren urtia da, zuk esan bezala, baina proiektuan aurrenengo urtia izango balitz bezala da, 3 urteko proiektu bat, eta bueno, pixkanaka ikastea, bigarren karrera zuk esan bezala, eta hori, neskak pixkanaka karreran sartzean, da hori, helburu hori. Taldea guztiz eraberrituta dator, txirrindulari bakarra mantendu duzuelako. Bai, hori da, esan bezala proiektu berri bada, orduan taldea eraldatin dugu. Aurrez genezkan txirrindulariak bautzin du, eta bueno, bat mantendu dugu, beste guztia berria dira, eta horregatik, esan bezala. Pixkanaka, oinarriak jartzen, da, temporadan aurrea, pausotxoak eman ditugun. Proiektu berriak esartzen direnean, beti helburu berriak esartzen dira. Zuek zer helbururekin lan egiten duzue proiektu honekin? Bueno, bantxe bertan, taldea esango dugu, hasi berria dela. Beraz, aurrengo urte honetan garbi dago oinarriak esartzea izango dela helburua. Eta gero bigarren da hirugarren urtean, pausotxoa gehi emate deun, eta karreran lehian sartzegean, eta bar. Eta hori, gehien bat neskai aukerak ematia, txirrindularitzan sartzeko, aurrera pauso bat emateko, entrenamenduak dandola eramatean da ikasi, karrerako izango dugu ezagutzak eta barneratzen jun, eta pixkanaka errendimendu hori areagotu eta emaitzak bilatzen hasi. Kirolean esperientzia duten txirrindulariak dira, txirrindulari berriak kirolean esperientzia dutenak, ez? Hoi da, gehiengoak ez datoz txirrindularitza mundutik, igual korrika mundutik, triatloi mundutik, eta animatu dira aurten pauso hori ematea txirrindularitza mundura. Orduan, hori zuk esan bezala, badakae oinarri bat kirol munduan, baina txirrindularitza munduan pixkat berria dira. Orduan, hasiera hori beti izango da pixka zailagoa, baina pentsatze du temporada aurrea joan bezala, hobetzen joango gela aspektu hortan. Enkin Arribas, Eulen Nuk taldeko txirrindulari berria, denboraldia hasieran, baina ez da zure lehenengo denboraldia txirrindularitzan, berriz ere hartu duzu afizioa eta berriz ere jarri zea dortxalen bueltan, ez? Bai, egia esan ja uzteko esperantzanak ala, duela 4 urte utzi nun, eta aurten emantzea den aukera hori proposatu ziaten proiektu berri hau, eta, hementxe berriro. Engainatuta, baina edo konbentzituta. Erdizka. Hasieran, hasi nintzen pixkat beste esperientzi bat hartzeko bezala, eta oain pixkanaka berriro hasteko gogoakin, eta zen muzio jun temporada. Ze helburu planteatzen ditu taldeak, eta nola aurkitu duzu Eulen Nuk talde berri hau? Hasiera batean helburua taldea egitea da, ondo pasatzea eta disfrutatzea txirrindularitzataz. Mino, nik uste temporada aurrea dijunean helburu berria jartzen jungo gala, eta pixkanaka lehengo hastian ekipoko batek nahiko ondo ibili zen, orduan behakin alde nobena egitea, eta bertzen muzio jun. Eskar. Hoien azponda, Eulen Nuk taldea, denboraldi berriarekin, eta zuzea taldearen errepikatzen duen bakarra. Nola, aurkitu duzu taldea aurten? Bueno, ondo, nik uste oso gogotsu, jende berria, jende gaztea, eta gogo askokin, orduan, ikasten, eta ikasteko gogotsu daude baita ere denak, gaude, eta nik uste hori, pixkanak hobetzea. Iaz eman zuen lehenengo pausua taldeak, aurten beste pausu bat aurrera. Hori da, astapenak izan zian lehen urtean, eta aurten ja, ekipo solidoago batekin, eta esan dizuten bezala gaztetasunez, eta gogotsu. Ondo ibili zinean zu iaz, Euskaldun txapelketan, lasterketa batzuetan, burua erakusten, aurten beste pausu bat aurrera, ez? Zukia esperientzak azula kirol munduan, bakizu pausu ematen direla gauzak. Hori da, nik uste pausuz pauso, azkenean, pixkanaka pelotoian ondoko beto kokatuz, ikasten, eta dakigun ikasi dugun gutxia, erakusten. Eskar da sorten. Eskerrik asko.